Noren izenean botere entzat lan egiten duten batzuk gurutzeak eretzen dituztenak dira. Botere entzat lan egiten duten batzuk gurutzeak eretzen dituztenak dira. Hilketak noren izenean, hilketak noren izenean, eta orain egin ezaten dizutena, eta orain egin ezaten dizutena, baina orain egin ezaten dizutena, beno, orain egin ezaten dizutena. Hildakoak justifikatuta daude, plakara biltzeagatik alguztidunak dira. Hildakoak justifikatu zenituen, plakara manda alguztidunak direlako. Hildakoak justifikatuta daude, plakara biltzeagatik alguztidunak dira. Entzat lan egiten duten batzuk gurutzeak erretzen dituztenak dira. Botere entzat lan egiten duten batzuk gurutzeak erretzen dituztenak dira. Hilketak noren izenean, hilketak noren izenean, eta orain egin ezaten dizutena, orain kontrolpean za orain egin ezaten dizutena, orain kontrolpean za orain egin ezaten dizutena, orain kontrolpean za orain ezaten dizutena. Hildakoak justifikatuta daude, plakera biltzeagatik alguztidunak dira. Zenituen, plakara manda alguztidunak direlako. Hildakoak justifikatuta daude, plakera biltzeagatik alguztidunak dira. Hildakoak justifikatu zenituen, plakara manda alguztidunak direlako. Altzatu. Zorai, ez dut esaten duzuna egingo. Izorai, ez dut esaten